Primeran C bat. 82 10. Black Friday egunean erosketak egitea, mauka? Bueno, Black Friday, ditxososko Black Friday, nola raio esaten da? Black Friday. Friday. Eta nola esan denik? Black Friday. Friday, vale, Friday. Black Friday, ikusten hori ere oztopo. Esan nahi dut, hori ere kanpotik datorren kontu bat, beste behin, ez? Globalizazioaren atzaparretan oraingoan ere. Ikusten duzun moduan ez nago ados, ez nago bat ere ados ekimen horrekin. Zergatik funtsean, egun batez, edo astebetez, orain, esango nuke, astebetez, benetan, beharrez ditugun gauzak erostera bultzatzen gaituelako. Dirua alferrik gastatzera garamatzalako. Iruditzen zait, izugarrizko konsumo kanpaina dela, eta jendeak daukana eta ez daukana gastatzen duela. Alegia, dirua barra-barra xautzen duela, eta gainera, eta hori da okerrena, behar ez dituzten produktuak erosiz. Bai, noski, hala da. Jende askok izaten du behar ez duen produktu bat erosteko halako bulkada bat, ezta? Baina normala da, ze eskaintza paregabeak izaten dira egun horretan, eta noski prezioak edonor limurtu dezake, ezta? Bai, dudarik gabe. Horrexegatik iruditzen zain niri Black Friday eguna benetan dela aukera ezin hobea. Inbertsio handia eskatzen duten produktuak eskuratzeko, esaterako. Ordenagailuak, produktu teknologikoak, etxetresna elektrikoak, sekulako maukak izaten dira, eta niri benetan iruditzen zait, aukera paregabea dela halako produktu garestiak eskuratzeko. Niri ez, inola ere ez. Ze gauza jakina da, egun horretan, iruzurra jasateko arrisku handia dagoela. Badakigu askok eta askok, aurreko asteetan produktuen prezioak igotzen dituztela. Gero, bai, deskontuarekin jatorrizko prezioa berdin dualizateko, Edo produktu zaharrak merkaturatzen dituztela. Biltegiko izakin oiei, nola da, irten bide bat emateko, ezta? Eta denak berriak balira bezala, eta sekulako pagotxa direla esanez, saldu nahi izaten dizkigute. Eta zer gertatzen da azkenean? Guk amua irensten dugula, eta azkenean dirua aurreztu beharrean alferrik gastatzen dugula. Hau da, iruzorra egiten digutela. Ezpa. Hori ez da joera orokorra, pentsatzea ere. Bera, gertatzekotan, saltoki bakan batzuetan baino ez da gertatzen hori. Gehienek zintzo jokatzen dute. Eta gainera, gure esku dago, ziurtatzea hala dela. Ez? Ze Black Friday egunean, esan bezala, produktu garesti bat erosi nahi badugu, normalena eta zuhurrena da merkatua aztertzea, ezta? Merkealdia baino desentez lehenago hasita, erosi nahi dugun produktuak, han eta hemen ze prezio daukan begiratzea, denbora batez prezioen, bilakaeraren jarraipena egitea, eta horrela, eguna iritsitakoan, benetan ikusi ahal izango dugu, beherapena egin ote duten, ezta? Hau da, benetan, sosarik aurreztuko ote dugun, eta merezi ote duen. Eta benetan diotsut, ia beti merezi du. Nire kasuan behintzat, ala izan da beti. Bai, arrazoi duzu, ez dutukatuko hori egin daitekeenik, eta ala egiten bada, agian, ia seguru, eroslearentzat onuragarria izango da, bai. Baina, hori horrela izanik ere, ezin dugu ahaztu saltzaileen aldean badagoela, galtzaile handi bat, eta galtzaile hori da, merkataritza txikia. Ze komertzio txikiak ezin dira hasi ohiko berapen garaia, baino hilabete eta erdi lehenago produktuak merkeago saltzen. Nola da? Nahikoa kaltetuta daude bestela ere, ez? Merkataritza gune handien etengabeko zabaltzearekin eta multinazionalen prezioekin ezin lehiatuta.
Hori besterik ez duten behar. Bai, jakina, horretan bat gatoz. Baina naiz eta egokiena den bertakoa eta komertzio txikikoa erostea, zuk esandako guztia kontuan hartuta, aukera bat izan liteke, komertzio txikia, itzordu horretara, nola ere gerturatzea, ez? Ze Black Fridaya geratzeko etorri da, hori argi dago, iritziak iritzi. Bai. Eta beraz, nik garbi ikusten dut, komertzio txikiak, egun horri probetxua ateratzeko modua egin behar duela. Nola? Haien mugak eta aukerak aztertuta. Beira, esaterako. Jakinda, egun horietan jendea merkataritza gune handietara hurbildu zalea dela, eta denda txikiak elkarrengandik urrun daudela, zergatik ez eskaini adibidez, saltoki txikietan, etxetik atera gabe erosteko aukera. Ez? Modu eraginkorrean diot, ez? Alegia, uste dut egokia izan litekeela, denda txikien artean sinergiak eraikitzea. Eta aplikazio edo webgune egoki bat sortzea, horrela, tokiko merkataritza indartzeko eta enpresa handien aurrean lehiakorrak izateko.